Ekintzetan ikusi dugu, ba, bueno, eskumenik ez daukagula hemen, harrera egoki hori, harrera herria izan nahi badugu ez daukagu eskumen nahikorik, gero erakundeen aldetik, ba, ikusi dugu ez dela aurrekiuspenik egon, ez? Inprebogizatu eginda egunetik egunera bedo espazioa bilatzen, edo hiru eguneko harrera sana bostekoa bihurtu da, ikusi izan dugu ez dela egon irizpide argiripez, ez da egon plan zehatz bat egoera honi aurre egiteko. Berandu eta txarto, harrera eskasa egin dute erakundeek, eta gainera delegatu egin dute euren ardura. Entitate baten eskuetan utzi dute ia ardura gehiena, Gurutze Gorriaren eskuetan, eta kasu batzuetan, Ginezek esan bezala, herritarrek edo bete behar izan dituzte utzune horiek. Ez da uda honetako kontua bakarrik, ikusi izan dugu hori ber hori, ba, esate baterako Bilboko portuan gertatzen dena, mena adin txikikoekin gertatzen dena, eskolako segregazioarekin, horraitik guk Euskal Herria Bildun uste dugu, hau nik guztioni erantzun egoki bat emateko, sistema publikotik eman behar zaiola, ez? Migraziorako politika sendo bat behar dugu, hau guztia, irizpide guztia batuko dituena, koordinatuko dena, koherentzia bat emango diona guztioni.